Oraingo honetan Donostian gaude Alde Zaharrean kale nagusian eta hementxe esan didate 90 grados izeneko denda benetan bitxi, lujuzko eta erakargarri bat dagoela. Zatozte ezagutzera. Hementxe dago gure zain Jon, uste dut, zuzera Jon. Kaixo Jon, egunon. Zer modu zoe? Ondo, hementxe ja, aztekotan. Jon, esan didate 90 grados hau, Donostiako dendarik edo komertziorik bereziena erakargarrenetakoa dela, ondo nator edo ez? Bueno, hortxe gauz, haber intentatzen edo zorzet desberdina ofrezitzeko eta jendeai, gustatzen zako eta, uste du zorzet diferentia bintzat, badala. Etxian ikusten ari denak, oraintxe gauza asko ikusiko ditugu ezberdinak, baina Jonen atzean somatuko du, hemen utzune handi bat bezala dagoela, hau zer da, Jon? Hau pelukixa da. Dendan bertan, oseak? Dendan bertan pelukixa dako, bebai, eta, baina ikusiko dugu zerrako onden dia, baina, motorra edo pelukixa da. Baina hemen harreran baita ere, ikusten dut, boltzak, zei da zuen sarreran zer duzuen? Sarreran dako bitxia, komplementuak bebai, 90 gradosen filosofia da produktu asko leku bardinean, euren elkarregaz, konbibentzia aukitxia, ez? Oferta desberdina aukitxia, baina dana leku bardina. Beti intentatzen dugu markiak zehozer desberdina aukitxia, porque, munduan badauzko zauzko, baina, gu nahi duguna da, 90 gradosen produktua zehozer hori. Originala edo? Originala edo, bintzat, diseinadoria edo markak, dakon filosofia edo gugaz beba eukitzia konexio bat. Lepokoei adibidez, begiratu ezkero, berezi xamarrak edo, politakoa dira, edo zer esango zenuke, atrebiduak edo zer? Atrebiduak, ez dakit, igual pertsona bakotxea dako bere izakera edo nortasuna, ez? Igual, zupetatzen que, hau ze atrebidua, baina igual edurrilik pertsona bat, osta, dakato afaitxo bat edo, koktel bat edo, eta hau da, behar dutena. Justu gaba horretan, puntu edo, eta zuri bebe, kapritxo baten buteko edo. Jon, lujua, kalitatea sari gara, poltsikoa beteta ekarri behar da edo denetarik aurkitu genezake? 90 grados zen markak, gutxena fangaia pizka luxuzko marketa, ez? Baina, esan dutun da, leheno, ekin zenke hori koktel bat, edo festa bat, afaixa bat, edo zu nahi dozula kapitxo bat zuri burori bota, edo opare bat itxeko bebai. Aurpegi ezagun asko sartzen dira hemen, Jon, izenik ez dizut eskatuko, baina... Batzuk bai. Batzuk bai. Eta horiek dira behar bada gehien exigitzen dutenak edo... Ez, azken finean, ospetsu bat edo famoso bat baldin badator, bere leku edo lasaitasuna bihar dago. Valentziaga. Bai, Estela McCartney, Sarora... Ni Makal Xamara naiz modan, baina hauek ere ezagutzen ditut, entzun da noizbait, Orduan... Potentiak diraz. Potentia dira, ezta? Gu 90 grados zabaldu gebenean, ez ginen hasi direktamente olako markiekin lanian. Hau izan da prozeso bat, eta... Bizkanaka gora egin. Bizkanaka, porque marka hauek eskatzen dutzu bai, lokala zelako metro bitxia, eta nola da on distribututa, eta zelako klientia dakozun. Eta, gu gutxinaka, fangaia karakterista areik lortzen. Dirua nahi duena gastatu dezake hemen? Bai, noske baiet. Asko? Segunda, segurasun eruan, Hori da, zapata pare bategatik behar bada ez, baina goitik bera jantzizkero soinekoa, zapata... 90 gradozen zenke, burutik oineta dana egin. Dana egin. Bai, estilismoa osua, kompletua. Goitik beraino. Goitik bera. Eta hemen ere oso dotorea. Saltzen dira, Jon? Bai. Bai? Bai. Inolako zalantzari gabe esaten dira zu, baiet? Gu hori ezea 7 urte, eta kontentu da. Jon, hauek artelana dira, Valentziagaren diseinoko arropak. Hori da, maestro baten erentzia dago hemen. Etxian dagoena, segurazki desiatzen dago ikusteko. Urbildu zaitezte, ikusi da zenolako soinekoak, zenolako diseinuak. Hauek erostela datorrenak, ez dio inporta zemat ordaindu, ezta? Gehiago importatuko zaio ondo gelditzea eta disfrutatzea. Hori da, eta Valentzia bat fintzea faitxa bat nindako, Bueno, hori da... Ikaragarri esan daik ez. Bai, baina kuriosidadez, adibidez, ikusten dugun soineko dotore hau. Hau jaztekot,
tipua beharko da, baita, taila desberdinak egongo da, ez da? Badauz. Taila desberdinak badauz. Hor sartzeko, baina gutxi gora bera Jon, indiskrezio ez baldin bada, zema balio dezake Valentziagaren artelan honek. 2.500 euro, gutxi gora bera. 2.500 euro soinukoak. Bai. Baina lehen esan dudana, hau erostera datorrenak, baki, ordaindu behar duela. Bai, hori da. Valentzia bat erosteko, bakizu... Hori da. Hau da artelan bat erostea bezala, ez da? Hoxe da. Bakizu pieza honek, ale gutxi itxula, kopia gutxi itxula, eta... Eta ia bakarra dala, ez da? Hori. Horrako bat erosizkio, saia litzateke eskonto batean berdinakin aurkitzea beste hori da. Protagonista totala esango zinen.